serio demonio dabiltza, eta gure bila datoz. Kontraesankorra ematen du. Inoiz baino informazio gehiago jasotzen dugula baitirudi, baina benetan gertatzen ari dena egiaztatzeko denbora gutxiago daukagu. Harrigarria da, zaborretan itotzen gaituztela jakitun paikara, baina uholde horrek badu zera hipnotiko bat. Txantxa dirudi, baina autoritario eta oligarkak serio demonio dabiltza, eta gure bila datoz. Kontuz, horrek ez du esan nahi samindu behar gaituztenik. Ez dugu zertan baikorrak izan, baina ezin dugu itxaropena galdu eta amore eman. Hor sartzen da neurri batean, umorea erabiltzea arma gisa. Nazkagarriak izateaz gain, barregarriak ere badirelako. Une paradoxikoa bizi dugu. Ez baitugu astirik, ia ezertarako. Horrexegatik behar ditugu orain, fidatzeko moduko edabideak. Gauzak erraztuko dizkigutenak, gutako bakoitzari nekeza egiten zaion lan hori egingo dutenak. Egiak gezurretik bereizten dutenak. Iritzia propagandatik bezala. Gauza garrantzitsuak eta anekdotikoak bereiziko dituztenak. Nahi eta desio duguna defendatuko duten baliabideak behar ditugu orain. Askatasuna, justizia, kultura, independentzia, elkartasuna. Mundua hobeto ulertzen lagunduko diguten baliabideak. Mundu hori aldatu eta hobea izan dadin nahi dugulako. Hain zuzen. Derrotados son solo aquellos que bajan los brazos. Hau da gure proposamena, gure plana euskal gizartearentzat, gure esku dagoena egitea, gure esku dagoen guztia egitea. Orain, inoiz baino gehiago, gure baliabideak behar ditugu.